azarak 30ean, milaka pertsona urten ginen kalera zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzera. Zaintza eskubide kolektiboa egikaritzeko modu bakarra zaintza publiko komunitarioa da, zaintza sistema publiko komunitarioa. Hau eskatzen dugu gaur egungo zaintza sistemak kolapsatu duelako, eta kolapsatu du bi gauzengatik. Alde batetik emakumeen esplotazioan oinarritzen delako, eta beste aldetik zaintza sektorea privatizatua eta berez prekarizatua dagolako. Eta ezin gara haiztu zaintza sektore hau batez ere feminizatua, hau da emakumeek egiten duten lan egiten duten sektore bat dela, ez? Honen aurrean, guk badakigu ez dala kasualidadea ezgauzten, erantzule batzuk badaudela, eta erantzule honek izen abizenak dituztela, eta gaur nahi dugu interpelatu instituzioa. Eta batez ere instituzioetan dauden alderdi politikoak, agintzen duten alderdi politikoak. Beraiek, dira erantzuleak, eta beraiek daukate ardura hau aldatzeko. Konpromiso politikoarekin eta mugimendu feministarekin elkarlanean azarako 30ean eskatu zitzaien mai interinstituzionala eratu dezakete, baina ez dute horrelakorik egiten. Egin dutena da Inairen, beraien esku hartu beharren, beraien daukaten ardura Inairen esku utzi dute. Jakin dakitenean Inaik gaur egun ez daukala inolako tresna errealik prekarizazio honekin bukatzeko, emakumeen esplotazio honekin bukatzeko eta zaintza sistema publiko komunitaria eratzeko. Ez du inolako tresnarik, eta hori ikusten dugu Nafar gobernuko presupuestuetan estanean sartzen, publikotasunaren bidean, ez denean inolako biderik ematen, eta zaintza sektoreko langileen baldintzetan ez denean inolako hobekuntzarik ematen. Adibidez, Nafarroko zarregoitzetako hitzarmena gaur-gaurkoz sinatu barik dago. Orduan, honen aurrian, LAB sindikatuak argi dauka. Sindikalismo feministarekin aurrera jarraituko du, zaintza sistema publiko komunitario hau egikaritzen borrokan jarraituko dugu, eta horren bidean eskatuko duguna ere bai da, zaintza sektoreko lan baldintzak hobetzea, lan jarduna bajatzea erantzukidetasuneko neurriak har ditzaten, eta aitortza, zor patriarkalaren aitortza politiko bat egitea. Precarización de los sectores de cuidado es brutal y es consecuencia de la privatización y el negocio que se promueve por parte de las instituciones. Zeritik aldentzeko urrun honetan sakontzen jarraitzen dute. Siguen profundizando en el mismo. Zerra ezin honen aurrean, guk neurri eta aurrekontu errealak behar ditugu.